Nafarroako gobernuak soldata 14% igotzea eskaini die haurreskoletako langileei. 03 plataformak dio gobernuaren soldata igoera proposamenak ez duela aski bermerik eta grebarekin jarraitzea adostu dute. Hezkuntza Departamentuko Nafarroko Udal eta Kontzejoen Federazioko eta 03 plataformako kideek bigarren bilera egin zuten. Horretan, Carlos Jimenoren departamentuak soldata igoera eskaintza egin zuen, baina halaber ezetz erantzun zien grebalarien beste hainbat eskaerari. 03 plataformako bozeramailearen iritziz, Nafarroko gobernuaren eskaintza horrek ez du aski bermerik. Igoera hori inolako bermerik gabe eskaintzen dutela adierazi dute bozeramailek greba bertan bera uzteko eskatzen baitute. Nafarroko Udal eta Kontzejoen Federazio eta Gobernua proposamen hori gauzatu ahal izateko finantzaketaren bila eser daitezen. Hau da, ez dago bermerik gaur egin duten proposamena finantzatu ahal izateko azaldu du 03 plataformako bozeramaileak. 03 plataformako eledunaren arabera, gobernuak B mailako soldata igoera eskaini dio zuzendaritzari C mailakoa hezitzailei eta E mailakoa garbitzailei. Baina ez dira jasotzen plataformak eskatzen dituzten antzinatasun osagarriak, ez osagarri pedagogikoak, ez eta erantzukizun osagarriak ere. Bertzalde ratioa jaisteari ere ezetz esan dio Hezkuntza Departamentuak. Guzti hau kontutan hartuta 03 plataformak dio grebarekin jarraituko dutela.